Lo papela egiten daki gezurretan, inork izan ez bada azker lapurretan. Ai oiene azker lapurretan, lo papela egiten daki gezurretan. Ore, ore, ore! Zigorra zemanizkan irulau iguntzi, bostegunien eta taiatutik etxi, ai oien eta taiatutik etxi, zigorra zemanizkan irulau iguntzi. Hamaiketako ondorenean, bertso festare aukeran, zurrumurrua hasi zanean, aurten epeina otedan, jendeak galdez etorrietan, ala hasi zitzaizkidan, orain gehienek galdetzen dute, amezketarra altzeran, orain gehienek galdetzen dute, amezketarra San Bartolomez ni hemen nintzan, eta etzan egun txarra, urrena berriz aitzakia zan, Fernando amezketarra, eta urrena San Martinetan, hemen gobulia taparra. Nik amezketan etxe txiki bat daukat bilatu beharra. Nik amezketan etxe txiki bat daukat bilatu beharra. Beraz herritar bihurtzea da, orain zure helburua. Aspaldi hontan naiz ez da nazi, hemen etxeko burua. Zuretzat gaina leku badala, izan hori segurua. Etxea laizker jarriko dugu, ekartzen bazu dirua. Etxea laizker jarriko dugu, ekartzen bazu dirua. Bere alaxe agindu dezu, hemen dirua jartzeko, eta dirurik nik ez badaukat, auzo hontan ez sartzeko. Bai baina ez dakit danak zaudeten, hemen elkarren antzeko. Esan didate xosik ez dala, bersolariak patzeko. Esan didate xosik ez dala, bersolariak patzeko.